Maialenaz, 23 urte dekotez eta zornotzarrenaz. Neska gazte moduen bai aipatu behar dutela nire egunerokotasuna zeharkatzen duen problematika bat, ez? Biolentzia digitalana edo sare sozialen errealitatea izango sana. Aipatzea sare sozialak guretzat edo gure belaunaldientzat dala, bueno, diela ezinbesteko erraminta batzuk, ez? Mundu digitalak gugandik konpizue itzela da. Sarea bihurtiek kale berriek, sarea bihurtiek plaza berriek, erakusleio berriek, lana topatzeko espazio berriek, ligatzeko, ez? Gure belaunaldi bertan sozializatzen da eta bertan egiten du egunerokoa. Eta kalei oso lotuta dauen mundu bat begai da, ez? Ez nik behintzat euske kokatuko bi mundu aparte moduen. Orduen, bai da erraminta bat, guretzat eta mugimendu feministantzat orokorrean oso baliagarria izen dena, bertan formatu gara, bertan feminismoak lortzen dugu zabaltzea igual lehenau lortzen ezaren moduen, baina bai da erraminta bat alde ilun bat badekona, ez? Eta da, ba, bueno, sistema berak erreproduzitzen dela bertan. Sistemak topatzen duz azkenean zirrikitu berriek eta egokitzen da garai guztietara. Eta sare sozialetan edo mundu digitalean bebai lortu du zirrikitu hori. Zirrikutu hori ikusten da, edo, bueno, violentzia hori horrek hartzen duz, hainbat aurpegi. Izen lehikena, guri emakume moduen espazio ukatzen sare publiko hoietan, gure gorputzak epaitzen, gure iritziak epaitzen, nahi ez dugu zen eduki sexuala jasotzen, eta bueno, hori guretzat eguneroko gia da, ez? Zenbatetan jaso dotazen edo jaso duzen nire ingurukoek pues, fotopoia bat, zenbatetan iraindu izan da biezen sare sozialetatik, zenbatetan entzun behar izan dugun gure gorputzen iritzi bat eskatu ez dugunean, zenbatetan epaituak kritika politiko bat inizien dugunean atentzinoa deitzea gaiti dala, bueno, egiten duguna egiten dugula, beti dau hor begirada androzentriko hori, ez? Eta bueno, bai usteot horregaitik oso importantea dela errealitate berri honen inguruen hausnartzea eta identifikatzea espazio horietan gertatzen den violentzia, alako violentzia bat, ba igual, lehengo belaunaldi tokau ez jakiena, ez? Ez modu honetan behintzat, eta berbalizau behar da, ze bueno, nahiz eta bertan gertatzen den violentziak, zauri fisikoak edo odolik edo ubeldurik ez itxi, bai gure identitatean eraikuntzan, gure bizi proiektuetan eta gure beste hainbat arrotan, ba, bueno, dekola islada, ez? Eta horregatik behar da identifikatzea indarkeria hori eta horreri aurre egiteko behar da emakumeon edo feministon fronte bat sortzea sareetan, aliantzak jostea eta oneri benetan gogorrerantzutea.